Manifestaziorako deia egiten dugu azaroaren 20an, osteguna, diktadorea hil zenetik 50 urte beteko direlako. Eta 40 urte beteko dira frankismoaren biktimak egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea itxaroten ari garenetik. Eraileak, bortxatuak, espetxeratuak, esklabizatuak, torturatuak, isunak erbesteratuak, baituak, lapurtuak, araztuak eta abar izan gara. Memoria demokratikoaren legeak aldarrikatzen duen bezala, demokrazia diktaduraren aurka defendatzeagatik. Diktaduratik errepresioa besterik ez genuen espero. Diktadura hil ondoren, demokraziatik egia, justizia eta erreparazioa espero genituen. 50 urte eta oraindik zain gaude. Frankistek Iruñean jarraitzen dutelako bere gurutzadan hildakoen hiri monumenturik handiena izaten. Monumentua Hirukoak, PSNek, Etxabilduk eta Geroabaik mantentzen dutena eraitzi nahi ez duena eta birbaruratu nahi duena. Filigrana politiko eta juridikoekin gure bizkar, gure iritzia kontuan hartu gabe, biktimen iritziaren eta ez da herritarren iritziaren ere. Agendarekin jarraitzen dute esanahi berri bat emateko. Monumentu frankisten etorkizunean iritzia emateko dugun eskubidea zapaltzen duten bitartean, memoriaren foru legeak eta memoria demokratikoaren legeak aitortzen duten bezala. Manifestazioa deitzen dugu Iruñeko udalak gezurra esaten duelako eta biktimak mespretxatzen dituelako. Biktimak mespretxatzen ditu maiatzean egin genuen eraisteko eskaerari erantzuten ez digunean. 4 hilabete pasa dira eta udalak ez digu erantzun, auzitara jotzera behartuz. Tripartitoak badaki memoria demokratikoaren legeak ikur frankistak bide publikotik kentzea agintzen duela eta erorien monumentua zeta jantzita ere, bete izango dela eraikin bat, zeinaren baino bakarra, onartu duten katalogaren aldaketak dioenez. Oroimen historiko frankistako eraikin bat izatea den, hau da, ikur frankista bat, Iruñaren eta Nafarroaren lotsagarri izaten jarraituko duena.